Egunon, ni Beña naiz eta prestatu behar dut beinaten pintxa. Begira, hauek dira osagaiak, atuna, txaka, maionesa, azeituna, urdai azpikoa, urdai egusia eta ogi tostatuak. Lehenengo ogi tostatu hartuko dugu, geroago urdai azpiko pixka bat botako diogu gainera. Gero baita ere urdai egusia botako dugu. Geroago atuna. Txaka. Eta maionesarekin nasketa bat egingo dugu. Eta geroago pintxora botako dugu. Eta, azkenik, zotzarekin bi azeituna jarriko ditugu gainean. Eta, hau da beinaten pintxa. Agur!